Arrasateko Ibai Arte Merkatarixen elkartiak aurten 8. urtez antolatu dau Arrasate Blues musika jaialdixa eta asteburu danian ziar herriko 11 gune desberdinetan askotariko musikiaz gozatzeko aukeria egonda. Jaialdiko kontzertuetako bat dako hemen atzian, Jon, ze moduz doia asteburua musika jaialdi honekin? Bueno, oso ondo, ja bigarren hirugarren egunan ja bertan gaz, eta oso gustora. Zer dakar Arrasate Bluesek izan be aurtengoan be, hainbat talde ekarri dituzue, 72 musikari horreitako 12 emakumezkoak, zer ekarri dago aurtengo Arrasate Blues jaialdixak? Bueno, izen handixak, poliki begoiez, handitzen festivala, eta gero eta izen handixak dekarten, proiektu handixak, eta oso pozik. Jentia Arrasateko herrikoa bertakoa bai, baina bluesan mugimenduan mugitzen dien horrek be erakarri dituzue aurtengoan Arrasatera. Bai, azkenien, izen handixak mugitzen duzu nien, eta azkenien ja, hau da, 8. izunio da, eta hori poliki bagabitea izen bat hartzen, eta jendia nimetan da, holako legutara etortia. Herriko 11 gune diferentetan, askotariko kontzertuak, zelakoa izaten da prestaketa lana, izen handi horrekin kontaktuan jarri, Arrasatera ekarri, zelako lana dago ratzetik, gaurko emaitza hau epileko? Badie urte osoko lana. Adibidez, Red Houseko kontzertu hori, hasi ginen berbeiten, Juan San urteko jam sesio baten gauzeko lauretan gutxiko bera aterpe tabernan. Pixar dator Luis Coloma eta jadoket berakin ja gauza batzuk berba eginda dator urterako beste programaterako. Orduen urte osuen da, eta gero, 11 gune eukita, korrika asko, buru gomin asko, baina, azkenien, gure ideia da, herrixan hainbat lekutan gauzak egutia, eta, hortan gabit. Hortan zabitzai eta herritarrengandik zer jaso dozu, zer esan dotzea aurtengoan herritarrek? Jendia oso pozik da, askotan etortzen dien gana esaten, zondo abuela, eta behertera etortzen die beherten gana esaten, geixematen detra baten die, igual geixa estelen nien, zelako ondo pasau da ben, ze kontzertu ikusi da bien, eta uste dute jendia oso pozik da abuela. Eta hemen, debago jenian, bluesak ze lekudakola esango zeke? Oinarte gauen gelekuik eta poliki bagabit, leku bat ditzen. Oina Arrasaten festivala dau, berkaran be programetan da noizmaian behin bluesa, gazteiz, oinatin be blueseko festival bat dau, poliki bagabil, izena hartzen eta injar hori hartzen. Gaia jente gaiztia ikusten da kontzertuetan, beraz oso positiboa da dana. Eta hemen gauz, Aitor eta Olatzekin, pixak Arrasatearrak eta Bluesei izeneko taldia propio sortu daue Arrasate Blues jaialdi honetarako. 3 Arrasatear eta 3 Bergarar zauzai talde hortan, ez da? Konta jazu, Aitor, zelatan sortu dozue talde barri hau? Bai, sortu gauen zigorren bitartez, eskatu zotzan laguntza Jona Praizek eta sortu adok bluesaldirako. Eta bilan sesionak egiteko eta oso gustora gauz. Hori da, ebaikotz eta zapatuan gauerdixan, aterpe tabernan, hor jam sesionak, improvisautako saio horreik eskaintzen egon zarai, ze moduzkoak izaten da bitza, saio horreik? Oso onak, ez dakit nik uste sortu ginula giro ederra eta jendia anima uzan urtetzera, gurekin jotzera, gu urten ginen, hor egon zan saltzia eta hori gure ginen, ondo pasau ginen, bai. Zauek, prestatuta iruan behin uste dute kantu batzuk iruan zen ikusten prestatuta, ez da, konta idazu? Bai, hori da, guk eraman gauen basetxo bat blues kantu klasikoekin, eta, baina gero jogauen bebai, hortik urten ginen bebai paperetik, eta jogauen beste batzu, jentia doia egotzen, eta ez da joko dugu, si bemolen blues bat, eta venga, eta hori, gustora.
Eta jentia orduan animauzan parte hartzera, eta gainera jentia, bueno, dakixena, bebai, ez, esperientziak egin uste dute igozela taula gainera. Bai, danetik egon zen, batzuk ez nitxun ezaguten bertatu pamatu hauek, baina danakin placer bat, bai. Adibidez, pamatu bat, Francisco Simón igozala gitarriaz, eta bueno, abeslarixa, bai, danetik, baita arrezale musikaleko ikasle batzuk, bai, danetik eta ondo moldatu ginen, politxa, konexio politxa lortu ginen nik uste dut, bai. Hola, eta komentakin oztasun, gauza deigarri batera begon zala, gizonezkoak be, dantzara animauzi gala. Bai, bueno, urtero badakitzue, beti egoten die dantzarixak, detorzena gainera kanpotik ez dakit, baina ez arrasatekoak. Eta aurten bai, atentzina mundu zan hor, aurreko pilan zezela igual lau mutil bakarrik eurak dantzan, ez? Normalian emakumiak egoten die gehien bat, eta bai, politxa izan zan hori ikustia, Itziar jagekin gauz, beha Gasteizen jaixua da, baina hemen Arrasaten 13 urte arte bizi izan zan, eta iazko Arrasate Blues jaialdixan hortxen kantuan ikusi geben, aurten hemen entzuten, zauz, ze moduz doi aurtengo blues jaialdi hau, Itziar? Bueno, me parece impresionante. Ikaragarria iruditzen zait apustua beste behin ere. Arrasateko kaleak musikaz beteta daude, musika oso kalitate onekoa gainera. Nazioarteko musika, eskualdekoa, tokikoa, Espainiakoa ere bai, Arrasate Blues sale eta defendatzaile sutsua naiz. Bueno, soy una gran defensora y aficionada a Arrasate Blues. Eta hemen oin entzuten ikusten zaitugu, baina uste dut atzoko jam session horretan, saio improvisauan, hartu zebela mikrofonu eta beste ibili zinala, Itziar, ze moduz? Ah, pues maravilloso, es que estaba... Zoragarria, Paul San Martin zegoen jaialdiaren jarraitzaile leiala eta filin handia dugu eta kantatzera atera nahi izan nuen. Jama oso ondo egon zen, askotarikoa izan zen, kolore handiko haizeekin, ederra. Giroa ikaragarria da, ezin hobea. Impresionante, no se puede ser mejor. Bueno, eta zue gaurkoan Arrasatera etorri zai, hemen txen musiki entzuten, ze moduz doia zeuendako blues jaialdi hau? Ondo, gaine epoka igonenin, urte sasoi honenin, da adarra musiki eta hemen kalean entzutea, zuzenekoa, zoragarri. Bluesa guztu egin xatzun estilotako bada, hortzen ikusi zaitugu, gorputza mobiken. Bai, asko gustatzen zaigu, bai. Daramogo hau ja urte batzuk bluesakin, bueltaka, eta bai, asko gustatzen zaigu, bai. Entzutia, jobe bai jotzen duzue instrumenturen bat, edo? Sondik ez, entzet. Baina, bueno, gustatzen gu musike bezala blues eta, bueno, elkarre bluesan bitartez esautu geha baita. Ah, bai, begira? Osake, bluesak elkartu zaitue? Lagun artetxu dauke, bai. Bluesan bueltak, bai. Eta zelako lagun artea dakotze bluesan bueltan, zer da antolatzen duzuena, edo zer riken duzue lagun arte horretan? Olako eventuta saltze geha, hemen Bilbo bluesare bai, eta beste inguru zerbait baldin bluesaren bueltakoa baita ere, saltzen geha.